zaudela. Mila esker. Nola hau. Mila esker. Esan dudan modun, eskerrik asko bertaratzeagatik, barkatu pizkat berandu azteagatik, eta espero dugu pizkat motz izatea. Ordu, ningo duzu eskenera, ikusi duzuenez ez da aurreko osoko bilkuraren akta, zehar eman behar digute euskeratuta, orduan hori hurrengo bilkurara joango da, eta pasatzen gara gai horreneko lehenengo puntura. Lehenengo puntua, denok batera Sopela udal talde politikoak aurkeztutako idazkiaren berri emana. Kirola, hesialdi eta gazteria eta gizarte ekintza eta berdintasun batzorde informatiboen kideen aldaketa. Primer punto, canción de junta, escrito presentado por el Grupo Político Municipal Denok Batera Sopela sobre modificación miembros de las comisiones informativas de deporte, ocio y juventud y acción social e igualdad. Dagozan aldaketa, bikide bakarrik diranez, Kirola, hesialdi eta gazteria batzordean, oraindik aurrera, titularra Jon Andoni Gerediaga Bilbao izango da eta bere ordezkoa, Fernando López, eta gero gizarte ekintza eta berdintasun batzordean, alderantziz titularra Fernando López eta horren